Guztia Virginia eta Martiri doatsuak lagun dezaigula. Orain, haren garaipena ospatzen degunok, gero harekin batean zoriona izan dezagun, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Kroniken liburutik. Egun haietan, Judutarrek jaunaren bere narrasoen jangoikoaren etxea utzi zuten, eta zutoiak eta sasi jainkoak gurtu zituzten. Pekatu horrengatik, jainkoaren haserrea piztu zen Judaren eta Jerusalenen kontra. Profetak bidali zizkien, harengana itzul zitezen. Profetek esan zituzten jaunaren hitzak, baina Judutarrek ez entzun. Jangoikoak bere espirituaz jantzi zuen Zakarias. Jeioia da apaizaren semea. Herriaren aurrean jarri zen eta esan zion, hau dio jainkoak, zergatik hausten dituzuen jaunaren aginduak, zuen ondamendirako. Jauna utzi duzuen ezkero, jaunak ere utzi egiten zaituzten. Judutarrak altxa ziren Zakariasen kontra, eta erregearen aginduz harrikatu egin zuten jauretxeko atarian. Joas erregeak Jeioiadak berak zion maitasuna zazturik hil egin zuen Zakariasaren semea. Honekin zean, hala esan zuen, ikusiko du jaunak eta berak ebaituko. Jaunak esana. Kanta jaunari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, berari esker zabaldu zaigu, sinismenaren bidez, bizigeran garrazia ontarako sarrera, eta arroturik gabiltza jainko semeen aintzaren itxaropenean. Ez hori bakarrik, estualdietan ere arrotu egiten gera, jakinik estualdiak eramanpena dakarrela, eramanpenak onbide sendoa eta onbide sendoak itxaropena. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldiatan Jesusek honela esan zien bere apostoluei, kontuz ibili jendearekin, bere auzitegietara eramango zaituzte, eta zigorkatuko bere sinagogetan. Eta nigatik, agintari eta erregeetara eramango zaituzte, haien eta atzeretaren aurrean aitormen egin dezazuen. Eramaten zaituztetenean, ez ibili burua usten zer esango eta nola esango, orduan emango zaizue zer esana. Izan ere zuek ez, baino zuen aitaren espiritua izango da, zuengan mintzatuko dena. Anaia eramango du heriotara, eta aitak semea, eta umeak gurasoen aurka altxatu dira, eta hil egingo dituzte. Nire izenagatik guztiek begitan hartuko zaituzte, baina azkeneraino irauten duena salbatuko da. Jaunak esana. Santuekin gertatzen da munduotako gauza gehienekin bezala, batzuk egoten dira, negozio handiago ematen digutenak, beste batzuk gutxiago, eta badaude santu batzuk ezagunagoak direnak, beste batzuk oso ez ezagunak direnak, batzuk ezagutzen dira toki konkretu batzuetan, hangoak zirelako, edo kongregazio konkretu batean, kongregazio hortan, edo
horren parte izan duzirelako edo lanbide konkretu batean santu gehienak, esan genezake modu opakoak direla, baina badaude santu batzuk oso unibertsalak direnak, mundu osoan ezagunak, eliz osoan ospatzen direnak, eta horietako bat dugu Santa Luzia. Santa Luzia oso santa ezaguna dugu, aspaldikoa, lehenengo mendeetako martiri bat izan du baizen, eta Erromako kanonean aipatzen da, leku bildu ikaragarrietan ospatzen da Santa Luzia, oso santa ezaguna dugu. Gauza, eta misteriotsua dira, zergatik batzuk ekibuen horren besterainoko arrakasta eta beste batzuk ez, baina Santa Luzia horietako bat dugu. Gainera, tradizioak dioenez, hil aurretik begiak atera zizkioten. Horregatik, leku gehienetan Santa Luziaren imagina modu hortan erratzen da, latertxo batean, bi begi dituela. Eta horregatik, bista ona eukitzeko da, berari eskatzen zaio, berari erretzen zaio, baita ere jostunak eta begiak eta gehien behar dituen lan biletan, eta bera hartzen dute zaindari bezala. Horregatik, Santa Luzia oso santa ezaguna dugu. Gaurkoan hemen elkartu geha tradizioari eutsiz eta Santa Luziari armiztarrek errezatuz. Beti behar dugu zeruko laguntza. Esan genezake, mundu honetan gauden bitartean ez dugu sekulan aztu behar. Gure jatorria eta gure helburua zein diren. Eta ez gaudela mundu honetan betiko dena ez dagoela gure esku eta goiko laguntza hori ezin bestekoa dugula handik bai gatoz. Baina, aurtengo handik esan duke errealitate hau sekula baino argiago agertu zaigula gure begi bistan. Dena ez dagoela gure esku. Munduko esan genezake herrialderik aurreratuenetan ere dana gelditu da aurtengo birus hau izan dela eta ematezu leku esan genezake garatu gabeetan eta gertazitekela eta asorak gertatzen dira horako pandemiak eta horako epidemiak, baino ematezun estatu batuetan edo munduko edo Inglaterran edo holakotan ezinezkoa zela. Hala ere, egoera honek hoxe ekarri digu gogora. Gu gaur hemen arrutzen eskatzen diogu bere laguntza. Beti jangoikoari Santa Luziaren bidez. Beti jangoikoari errezatzen diogu eta santuk bitartekari dira. Eta eskatzen diogu bereziki babes gaitzala, zaindu gaitzala. Hemen gaurrekoek ermiki hau hemen egin zuten bezala, eta baina autobiak biskat esplazatu, baina betide kasi gehien ikusten ermikera. Donosti Iruñerako bidean, hauxe egiten eta herrian denen bistan. Egunero kasi egiten zain ikustea eta horrek gogozu ematen du. Eta eskatzen diogu babes gaitzala, zaindu gaitzala, osasunean, bakean eta fedean. Espiritu
Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoan nabaria jagoikoari eskaintzerakoan. Atsegin gara izan bekizu jauna, guztia Oarsoaren egunean egiten dizutun eskaintza. Haren martiritza atsegin gara izan zitzaizun bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora gintzat, eskarrak jagoiko gure jaunari. Egokila bai eta zuzen honai eta beti zuri eskarrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoikoa guzti du beti horri. Luzia martiri santuak, Kristori jarraituz, zure izena aitortzeko isurriztuen odolak, argi erakusten ditu zure biragarriak. Gure agundasunean, zure almena agertzen baiduzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zure aitorre eta lekuko izan dari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik zerukotade guztiekin gurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi hori etengabe kantatuz. Afalondoan berdin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zu eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren karizatata, tundareita betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizu hau nire ekarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kabiza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osara, Franzisko gure itasantuarekin, Franzisko gure hartzailerekin eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean batikan gure senideak eta hietako guztiak harritzazu zure horrekiaren argitan. Errukizak izkidu horren, guk guztiok betiko bizitza ditxe dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko alduzkin horri Espiritu Santuarekin batean ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak, agindu eta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe
sartu izan beti zure izena, etor beti zure erreinoa, egin beti zure nahia zeruan bezala horrean ere, emaio duzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegu ezero, eta ez gute talde eraman, baina atera gaitzan zuzetzetik. Atera gaitzan zu jauna, gaitz guztietatik emaik duzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskartakatik garbi bizi gaitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei bakea uzten dizue bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, baiozu bakea. sakramentu honen indarrez, gaitz guztia garaiturik, zeruko ospean iritsi dezakula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bereka zaintzatela jainko guztia duna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoaz.
Euskal Gure Pakean.